Sei gazte, sei urterako eraman nahi dituzte kartzelara militantzia politikoagatik. Hori, onartezina da, 21. mendeko demokrazia batean. Badaki ongi zein den agindu hori ematen duena, Madrid. EAJ erdian dago, eta bera da agindua bete behar duena. Euskal Herriko gehiengoa, Espainiatik agintzen zaizkigun lege injustoak, betetzera, ertzaintza etortzearen aurka dago. Horren adibide da, egunez egun, jende gehiago dagoela hemen, bide baketsuen bidez, tinko eusteko. Euskal Herri osoa ona begira dago, itxaropenez eta ilusio. Eta nazioartean, oihartzuna eta babesa izaten hasi gara. Beraz, herri arresia, egunetik egunera, gero eta zabalagoa eta trinkoagoa da. Aurretik, jende asko eraman dute kartzelara, herri honetan ideia politikoengatik. Eta jende guzti hau nahikoa da esaten ari gara. Beraz, herri arresian oinarritzen da lege injustua ez ditugula beteko eta bide honetan zintzoki eskua luzatzen dio EAJ-ari. Herri arresi honen parte izan dadin eta lehen neurri gisa eskatu nahi diogu ez dezala zaintza bidali Espainiako lege injustuak betetzera eta gazte hauek 6 urtetarako atxilotzeko. Ziur gaude, EAJ-aren oinarri zabala ez duela behi honez ikusten, ertzaintza etortzea eta gure gazteak atxilotzea. Gatazkaren konponbidean, elkarrekin joan behar dugu beno, herritarren gehiengoa hala eskatzen dugu. Thank you.